Bueno, hori baino lehenago utzi da zue zertxo baita esaten, bai? Jardunaldi hau, Eskola Hiztunbila jardunaldia antolatzea ez da gauza makala, jende askok parte hartzen du eta lan egiten du. Ez bakarrik antolaketa lanetan, baizik eta jardunaldiaren mamian ere, ez da? Zer gai jorratu, nola ze metodologiaren bitartez jorratu, lan taldeak egin, ez egin, ze hizlari ekarri, nondik ekarri, eta bai. Jende askok lan egiten du, gauzak ondo edo ez oso txarto irteteko, bai? Teknologia gora bera. Baina, normalean gertatzen den bezala, hemen ere gertatzen da, pertsona batzuk edo beste batzuk baino gehiago nabarmentzen direla. Eta gure kasuan, bai, gertatzen da, nik esango neuke badagoela pertsona bat jardunaldi hauen arima dena. Arima, bihotza, motorra eta dena. Antolatzeaz gain parte hartu ere askotan egin izan du, ez bakarrik aurtengo jardunaldietan, baizik eta beste urte batzuetako ere, bai. Askorentzat ezaguna da, eta batez ere nik esango nuke Irun aldean dabiltzan ontzat oso ezaguna dela pertsona hori. Eta pertsona horrentzat, segurazki azken jardunaldi izango da, azken Eskola Hiztunbila. Zergatik, atzeen hartzeko momentua laizter helduko zaiolako, bai, erretiratu egingo zaigu. Eta hemendik berritzegune guztietako lankideen izenez eta baita lakuan dauzkan lankideen izenez, eta nik uste dut gu guztion izenez, eskerrik beroenak eman nahi dizkiot, Iñaki Biaini, eskerrik asko Iñaki. Merezi dozuta. Gurekin daukagu Kike Amonarriz, gaurko izarra izan da Kike, ez dakit beste aretoan, baina hemen areto honetan, ez dakit zenbat bidera ipatu zaituzten, Kike, bueno. Bai, denok ezagutzen duzu, Kike, nik aurkezpena oso harina egingo dut, nik gogoratzen naiz, Kikeren lehenengo irudia uste dut izan zela, ez dakit noiz egin dela urte asko, baina izan zen ETV bateko programa baten ama abesten, gogoratzen zara, Kike? Ama, izan zen nire lehenengo irudia, nor ete da tipo hori, betaurreko horiekin, bai? Hori izan zen lehenengo irudia. Bai. Bai, entzuten da guen? Ez? Ez dela dukazu horre, hori bai, hauze, bai. Bai, goatzen naiz. Askotan esan izan du, ze gauza egin behar dian familia aurre ateatzeko. EITB nahi eranen daude gauza hoek, eta baina, ondo pasatzen du. Ura izan zen lehenengo irudia, eta azken irudia hau ere izan da ETB baten, albistegi baten irailean uste dut izan zela, irailean, bai, urria hasieran, kasu honetan Kike bera albistea zen, Euskaltzalen topaguneko lehendakari izendatu berri dutelako, bai? Bai. Eta bi irudi horien artean, zer ez duen Kikek egin, ezta? Zer ez duen Kikek egin. Wikipedian sartzen bazarete, hor agertzen da informazio asko, eta izen batzuk atara ditut, eta izen horien artean agertzen da Barrebusa, Ziadeko, Txorakikeriak, Tolosako udala, Tribuaren berbak, nola aldatuko diren gauza kamarada, mi luze, gazte izkera gazteak, buru bero, eta bar. Eta hau bezalako dozenaka, ehunka hitzaldi non nahi, hori da Kike Amonarriz, bai? Gaur egun hona etorri da batez ere, berak soziolinguistikaz askotxo dakielako. Gaurko hitzaldia, hau, oin dela egun batzu pasatu zitzaigun etxean.
hor bazkaltzen ari ginen familian, eta 15 urteko semeak, halako baten bota zuen. Ama, aita, entzun dut, mediku batzuk lanik gabe geratuko direla, euskaraz ez jakiteagaitik. Eta aita, ama, ni ez nago adoz, mediku honak badira, eta gainera, danok ulertzen dugu gaztelaniaz, segatik geratuko dira lanik gabe, ezta? Bueno, ezaguna egiten zaizu esaldi hori, eta bai, bueno, eztabaida polita sortu zen mai inguruan, eta, bueno, hori egon hitz egiten, eta, bueno, uste dut azkenean, amak eta biok, igual lortu genuela iritzia edo aldatzea, ez da ikuspuntu aldatzea, karo. Hori gertatzen zaio, ama eta aita euskararen talibanak diren familia batean, bai? Beitu aitak zelako lanbidea daukan, normalkuntzaz aritzen da bere lanbidean, eta ama ezagutzen duzu, Kike, bai? Amak zer eta euskara teknikaria non eta Osakidetzan. Osakidetzako euskara teknikaria bere ama. Umea inguratuta dago. Gizajoa. Bueno, argi dago, horrek gero amak eta biok egon ginen hitz egiten, eta argi dago hor nerabe, gazteek eta behar dutela prestakuntza soziolinguistiko bat, ezta? Da gu bezalako taliban batzuen etxean hau gertatzen bada, familia normaletan zer ez da gertatuko, ezta? Bueno, eskerrak hemen Kike daukagun, honetaz hitz egiteko eta purbet argia emateko, ezta? Programan agertzen den bezala, bere hitzaldia da gazteen eta irakasleen prestakuntza soziolinguistikoaren beharra, bai? Bueno, Kike, ea zeo zer konpontzen dugun? Zurea deitza, bai? Bueno, eskerrik asko, eta eskerrik asko, inakeria ere, bera da ni hemen gaur egotearen kulpantea, aspaldi insistituzula desente, eta zesan behar dundik, saiatuko gara zeo zer esaten. Anekdota, ordu bat adian, hori bezala, gogaratu naiz, Euskadi Irratiko lankide bati, behin alabak nola galdetu zion. Ama, aita, afaltzen izela, zuek zergatik etzeaten normalak. Eta, normalak ze bat eskezuek beti egiten dezu euskeraz. Bueno, hori gure hori punta batian, edo bestea, hemen Bilboko parke batian, aspaldi askotan kontatu izan dutez, mutiko batien, oye, tu padre es andereño? Y no, que pues, jodes domingo y te está hablando en euskera. Bueno, a ver, hoi da gure errealitatea, ez? Eta hirugarrena, euskaraldiaren inguruan eta gaurko garekin eta Bilabonako gazteak egin daudela, oso pertinentia da, Mendaroko ospitaleko harreran, dagoen emakume batepenan gendela, eta hau nahi gertatu zait kikasen, nahi gertatu zait plaintxin, erdi-erdin, eta kafea tartzen, gurasok, eta umiak jolasten, askotan kontatu, jakin gauza batzuk, eta umiak erderaz. Eta gurasoak nerviosten, eta amau oso nerviosa, eta juno mentzat, esan dut zian, bueno, umiak, euskera zein, guraso eta igea jolasten, Bueno, hoi da soziolinguistika, eta gaur, Bilabonako jentzun da, eta zuek irakasleak zaretela eta oso preokupatuta zaudete aurre eta gazteen erabilerarekin, hitzaldietan askotan egin izan duet postitak banatu, eta galdera jaso, ez? Utzi beharrian bukararako, hasieran. Hasi galderekin, ze galdera daude gela hontan, gaur ez du gehingo asko zaudetelako. Eta beti azaltzen da bat. Eta da, nola lortu gaztek euskara gehiago egitea? Postit hori azaltzen danean, iten dut, postit honetaz esan daiteken bakarra da, hau idatzi duena zaharra dela. Eta lehenengo aldiz nire bizitzan orain dela hilabete, Galtzaundi euskara taldeko zuzendaritza berriaren bileran, zuzendaritza berritu da, goain Tolosako talde izatetik eskualdeko izatera pasagara, eta oso jende gaztea desente sartua, zuzendaritzan, eta emakume gazte bateko, eta 8 urte euskara, eginean kudeak eta planarez hitz egiten, eta bakoitzak idatzi ditzala bere oharrak.
Eta ohar bat izan zen, nola lortu helduek euskara gehiago egitea? Eta esan, jontxo, belaunaldi aldaketa gertatu da. Bien. Eta gaur, bilabonakoek ere, zaharrenek euskara gehiago nola egin dezaketen esplikatu digute, eta oso modu honean, eta sistema honekin musarena eta karokeren. Ondo. Bien. Ea, ni ez nator irakaskuntzatik. Hori biztakoa da, eta, nundo, ez puntero, hemen nunbaitean egongo da. Bueno, bilatzen dugun bitartean jarrituko. Ez nator irakaskuntzatik, baina nire denboran harreman handia izan dut irakaskuntzarekiko, bai ikerlari bezala, bai guraso bezala, eta baita komunikabideen bidez ere. Gaur, tribuaren berbakeko sekuentzia didaktikoak aipatu dira ben baino gehotan, eta ikeragarri postu naiz, gero ere azalduko dira, beti sinistu izan dudalako elkarlanean. Alegia, irakaskuntza batetik joa, udaleko euskara teknikariak bestetik joazte, euskarazko edabideak askotan beste batetik joaz, eta edo gure bizipenak, ezagutzak, lorpenak trukatzen ditugu, edo bakoitza bere islatxuan isolatuta, aurreratuko dugu askoz gutxiago, ez? Hortik atera ziren, hasiera batean, miluzen genunean, miluze ikastetxeetan erabiltzeko ikastaro moduko bat eman genuen, ueun, eta obsesioa zen ere tribuaren berbak egin genunean, hau jarri behar dugu ikastetxeetan erabiltzeko moduan. Nik badakiz zer nahi dudan, baina ez dakit nola, eta orduan, inguruan, jende oso ona bildu ginen, eta atera ziren horiek. Premisia bat emango dizuet, horiek dia soziolinguistikari buruzko sekuentzia didaktikoak, eta ja pres gaude azken zuzenketen zai, oziolinguistikari buruzko batzuk egin ditugu. Adia euskararekin jolasean. Atera, pentsatzen dut, eiman ja zintzilikatuko dituztela abendurako. Iruditzen zait horrelako elkarlanak gutxiegi, ikeragarri gutxi jorratzen ditugula, ez? Iñaki Esmendik eta goizean ere, esplikatu dute, udala, ikastetxeak, euskara elkarteak, indar guzti horiek zenbat eta gehiago bildu, emaitzak asko zobeak izango dira. Eta gero esplikatuko dugu pixka zergatik. Paperak hartuko ditu, ze bestela barreiatu egiten naiz. Eta, soziolinguistikaz ari garela esaten dugunean, eta gaurko hitzaldian behintzat, nire uste egingo dugula irakurketa zabal bat. Azken batean badago zer da soziolinguistika, zer da hizkuntzaren soziologia edo bestelakoak. Azkenean, teorikoki soziolinguistika arduratzen da hizkuntzaz, eta hizkuntzaren soziologia arduratzen da gizarteaz. Naiz eta guk praktikamente sinonimotzat jotzen ditugun. Beraz, bate izango litzateke gizartearen eta hizkuntzaren elkarreragin horretatik ze ondorio datozkion hizkuntzari, eta orduan azkenean analizi linguistikoago bat izango litzateke, euskainola zergatik, nola aldatzen den euskalkia hizkerak, historia, eta besteak gehiago izango litzateke gizartearen portaerak hizkuntzarekiko. Hortaz sartuko dugu, baina iruditzen zait hemen, eta hola, gure artean soziolinguistikaz hitz egiten duguna, hitz egiten dugu horretaz, baina hitz egiten dugu baita ere hizkuntzaren historiaz, hitz egiten dugu psikolinguistikaz, hitz egiten dugu portaera personalez, hitz egiten dugu gauza askotan. Orduan, ez bada behintzat komentatzeko, hor dauzkagula, eta gero, hau ja publizitate subliminala da, eta da, gaiaz interesatuta egon ezkero, oinarrizko informazio badaude, liburu eta desente, baina oinarrizko informazio desente liburu honetan aurkitu ahal izango zenukete. Soziolinguistika eskuliburua, soziolinguistika klusterrak atera dut, eta iruditzen zait, bauntan gabiltzan ontzat, material interesantia dela. Ze arlo jorratzen ditu soziolinguistikak edo ze arlo jorratu gainitzak guk eskoletan, ez? Iruditzen zait hor, asko dauzkagula, Bilabonako gaztek ere jorratu dituzte batzuk. Ari gara hitz egiten ezagutzaz. Ezagutzaz hizkuntzarena eta hizkuntzena. Gure geletan gero eta hizkuntza gehiago ditugu. Ari gara hitz egiten eleaniztasunaz, ari gara hitz egiten diskursoez, ari gara hitz egiten beldurrez, ari gara hitz egiten ilusioez, ari gara hitz egiten baldintzez. Alegia, inguratzen gaituen errealitate soziolinguistikoa nolakoa da. Ari gara hitz egiten konsumo kulturalaz.
kasu hortan, kontsumo kulturala daukagu eta gaina diskurso soziolinguistiko oso potente bat, ez? Kobetamendiko kontzertuan. Ari gara hitz egiten hizkuntza politikaz, ari gara hitz egiten, bueno, guzti horretaz ari gara soziolinguistikaz ari garenean. Eta hemen aipatu den bezala, iruditzen zait guzti honetaz hitz egiten, ze badakit hitz egiten dela, eskoletan, baina hitz egin beharko genukela dezente gehiago. Gaurko hitzaldiaren eskeman 3 zati. Bata, kontestua esplikatuko dizut hasieran, gero egin dut Patrikako soziologia, dela marreun zen, baina ez dakit oso ondo zertan egin, eta orduan bialdu nun hainbat ikastetxetara, ezagunak dituen ikastetxetara, eta gero euskara teknikari batzuen bidez eta 27 ikastetxeteko erantzuna jaso ditut. Orduan, ez da zientifiko egia, baina nik uste pista batzuk atera daitezkela. Eta gero, bueno, zuek esango duzu pistak ondo dauden edo, baina, bueno, nire zamitzat interesante izan da. Eta gero bukaeran agian, jorratu beharko litzetekela esaten dugunean, nik behintzat pixkat igual ze pista ikusten ditudan edo, ez? Zemen daukau kontu bat, eta nik uste hemen gehienak ados egongo garela, baina, bueno, kosta zaigu ere ontara iristea, ez? Zazkenean zein da helburua? Nik uste hortik hasi behar dela. Zer nahi dugu? Ikasle, euskeraz dakiten ikasleak lortu, hori da helburu bat, torun soziolinguistika ez da importantea, edo hemen aipatuen bezala, euskaldun aktiboak sortzea nahi dugu. Eta orduan, euskaldun aktiboak sortuko baditugu, hau ezinbestekoa da, hau gabe ezin da. Uste hor dagoela diferentzia. Ez da irakaskuntza arautuaren kasua bakarrik. Helduen euskalduntzean ere gauza bera gertatzen da. Momentu honetan ere, baditugu bi ikasle tipo. Eta esango nuke bi akademia tipo. Bat euskaldunak sortzen dituztenak, baina esan nahi euskaraz dakitenak bakarrik, eta orduan oso ikasketa akademikoa da. Bueno, erakusten duzu, gramatika bat erakusten duzu, hiztegi bat erakusten duzu, sintaxi bat, baina euskara erakusten duzu, praktikamente esloveniera erakusten daiteken bezala. Oso diferentea da euskaldun aktiboak sortu nahi izatea. Lehentasunak aldatzen dira. Ze gertatzen da, hemen. Bida, funtzionatzen du, ondo? Ondo, hau diploma da, hau da aprobatzea, hau da kurrikuluna, eta hau da, bueno, pues nota. Eta hor, persona dago. Diferentea da. Ze puñeta bukau? Ba, naizta helburu hori izan, behar bada, gero, kurrikulumak, ebaluaketa sistemak, bialtze gaitula beti ontara. Eta hor da, betiko lioa. Nik ez dut lioa gehiagi ezagutzen, irakaskuntzatik kanpo nagoelako, baina, bueno, usaitzen dira gauzak eta gauzak komentatzen dira, eta bar. Bueno, lehenengo. Beraz, dudarik ez, nik itzengo dut honetaz. Hau, ez zait bate interesatzen. Bueno, ondo da. Hizkuntza jakitea ondo da, baina ez garai horretaz. Barrian ez dira horretaz ai. Bueno, zuek segi horrela, Zuek segi ejemplu ona ematen irakaslei, Ondo, bueno. Tagian, pixkat, eta hemen asko zaudete, eta nik uste lehenengo gauza da errekonozimendu bat. Irakaskuntzatik kanpotik, uste dut irakaskuntzan urteak daramatza zuen hoi, eta baita etorri berri hoi ere, baina gizartetik errekonozimendu eta eskertza bat iristarazi behar dizuegula. Ze, euskararen edalontzia hitz egiten dugunean, eta ez dakit dan erdiraino, noraino daun beteta, baina badakigu, iritsi den puntura iritsi balin bada, batez ere, irakaskuntzari esker iritsi dela. Arrue ikerketaren azkenengo datuetan, azaltzezan, LH laun, ikasleak eta gerla barruan, beraiek aitortuta, euskaraz egiten dutela 162, uste dela.
Orain dela 4 urte 60, eta hori 72. Badakigu gero, gelatik kanpo gutxi egiten dela, badakigu DBH bira igotakuan geisten dela, hortaz itzen genezake luze, baina Euskal Herrian badakigu berotasunaz emandako erantzun bat izan daitekela, nahiz eta gero beste esparru guztietan gutxiago dan, baina erdia balitz ere, egia, ez dago Euskal Herrian beste inungo daturik, erabilera daturik, datu horri hurbiltzen zaionik. Ez dago. Hori irakaskuntzak lortu du. Lortu duzue. Bale, lortu dugu. Ez, lortu duzue. Bien. Hori badago. Zailtasun guztiekin, ezintasun guztiekin, malaletxe guztiekin eta oztopo guztiekin. Baina hori inun lortu balin bada, irakaskuntzan lortu da. Eta zailtasunak asko izan dira, eta utsuneak asko, eta gero aipatuko ditugu batzuk. Eta nik uste bat lortu dela ezagutzaren handitzea, eremu batzuetan esan genezake momentu honetan ezagutzaren universalizaziora iritsi garela, eta erabilera ere handitzea nabarmen. Alegia momentu honetan, eta ikusiko du, baina aurrak eta gazteak dira Euskal Herrian euskara gehien egiten dutenak. Eta hori, faktore askori esker da, baina hor sartzen da irakaskuntza batez ere. Bien, hori. Baina basua erdi beteta daun bezala, erdi hutsa ere badago. Eta hor, oraindik ere, eta hemen azaldu dira batzuk, baditugu euskararen inguruan haur, gazte, guraso, irakasle gutxi batzuen aldetik, oraindik ere diskurso, mesfidatiak, kontrakoak, urrunak, ezagutzan badakizkigu, hemen azaldu dira, ezkerraldeko ikasleen testigantza batzuk, badakigu erren dauzkagula ikasle asko, hizkera informala ezin sorturik gabiltzala, badakigu erabileran zenbat kostatzen zaigun, ez ginateke bezala hemen egongo, guzti hori badakigu, eta hortxe gabiltza eskola barruan eta eskolatik kanpo. Eta hori gutxi balitz, erronka berriak datozkigu eta erronka potoloak. Datozkigu ikasle berriak, oso jatorri urrunekoak asko, linguistikoki ez euskera, batzutan ez erdera, batzutan ez alfabetoa, ez dakitenak, eta hori erronka potentea izango da, eta onditu egingo da, dudarik gabe. Beste uholde migratorio bat datorkigu hurrengo 10 urtetan, gutxienez, azkeneko 10 urtetan ezagutu dugunaren parekoa. Ikus-entzunezkoen erronka datorkigu, orain dela 15 egun nintzen Mondragon Unibertsitatean, eta zeuden Mondragon Unibertsitatean euskera hutsez ikasten ari diren ila guztiak deredutik datozen eta komunikazioa ikasten ari diren ikasleen aurrean, eta hon galdetu nien, 30 zeuden, zenbatek sakatu dezue ETB baten botoia, behin, aste honetan. Pues erantzun hori da. Ez ziren laurdenera iristen. Behin, sakatu, kak. Ez dauzkagu ja hor. Hori ez da eskolaren problema, baina eskolarentzat problema da. Ez da gauza bera dragoi bolaren garaian bizitzea, edo desagertu zen arte denok gaizki hitz egite gendun Goenkaleren aurrean egotea. Bien, baina gaur ez daude hor. Ez daude ETB baten, oso gutxi batzuk bai, baina ez daude hor. Eta problema da, ikus-entzunezkoen mundua datorkigula oso modu bortitzean beste hizkuntza batzuetan. Eta hor, ez dakit espabilatuko garen, baina horrek ondorioak izango dituela irakaskuntzan ez daude dudarik. Hori izan daiteke aldeko faktorea edo kontrakoa. Eta horiek erronka berriak dira, baina baita hezkuntzaren zatere. Guzti horri aurrein beharko diogulako batera. Bilakara honetan, hori, hau badakizue, hau esaten dut, eta hau jungo naizelako pixat idea bat,
Tau askotan aipatu, baina nahiko nuke, eta lehen olatzek aipatu du esaten dudala haize berriak, eta, bueno, haizeak alde ditugula. Eta jauzi kualitatibo bat eman genezakela. Sinisten dut egoera hortan gaudela. Osea, gaudela bidegurutze batean nun aldeko faktore asko ditugun. Baina bidegurutze horrek bi bide ditu. Eta hori esplikatuket oso labur. Zemen liatu iten naiz, eta denboraz, ulertzeko gero etorriko den guztia nun kokatzen dudan ere. Batzuk agian entzuko zenuten. Eta da, bidegurutzen batean gaudela esaten dut, faktore globalak daudelako, globalizazioa inglesa dator migrazioak, eta mundu guztia ukitzen dute. Azken 10 urteetan fase politiko-sozial berri batean gaudu Euskal Herrian, eta horrek posibilitatu ditu gauza asko, besteak beste Euskaraldia. Euskaraldian ikusi dugu lehenengo aldiz modu potentian elkarlan politiko, sozial, instituzionala, gizarte eragileekin, hezkuntzarekin, erabileran, ohiturak martxan aldatzeko eta erabilera aktibatzeko, lehenengo aldiz, gainera Euskal Herri osoko erakunde administratibo guztiak elkarlanean, hori orain arte ez genuen modu horretan ikusten. Eta gainera daukagu, eta elkarte autonomoan bintzat, esan genezake, illa ezagutzaren universalizaziora iritsi garela bere gorabera guztiekin, irakaskuntzari eta helduen Euskalduntze alfabetatzeari esker. Hau, hitzaldietan, nola herrietan, eta esaten diat, gu 80an, hemen, gutxi gorabera, 83an euskan X urte. Oen dauzkat XL. Bien. Baina, hau ezautu dut. Osea, hemen gauden askok ezautu dugu. Eta 83an, elkarte autonomoan, B-D ereduetan ikasten zebiltzan, aurre eta gazteak 120 ziren. Batzutan aztu itezaigu. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, 81an, euskeraz hitz egiteko gai ziren gazteak ziren 119. Alegia, 81an, hemen gauden batzuk, parrandak egiten, hasi ginenean, Sestaora, Lizartzara, Bermeora, Gasteizera jun, eta galdetzen bazenun. Aizu mesedez, esango aldiazu nun dagoen udaletxea? Erantzun normala gazteen artean zan, perdona, pero no te entiendo. Gaur egun hori gazte batek esaten baizu, edo da turista, edo etorri berria, edo miratelo. Hoi da. Eta orduan, hau esaten dut. Gu 80an genden 120an. 120an genden. 80an, 135 inguru, 2000 urtean ja, 150 pasa gendun, 2010an 160, eta guen gaudei ja 2020an. Bide hau egindu gure belaunaldiak. Eta guen gaude ezagutzaren 181an, 25 urte berakoen artean, eta B eta D ereduetan, kenduta lanbide hezkuntza, beste historioat, baina gutxi gora bera 180an. Alegia, pareta ia ukitu dugu. Bide honetan eta sistema honekin hobekuntzarik ez dago. Badago, margenak badaude. Baina hobekuntza hori erabileratik etorriko da. Eta erabileratik hobetuko da ezagutza, erabileratik hobetuko da beste guztia. Hor gaude. Eta horregatik esaten dugu bidegurutze batean gaudela. Eta bidegurutzea da, lortzen baldin badugu, ja, zuei esker, ezagutzaren universalizaziora, illa iritsi den belaunaldi horrek erabileraren aldeko pauso sendoak ematea, jarriko gara Europan normalizatuta dauden tamaina ertaineko hizkuntzen norabidean. Baina ez badugu hori lortzen, urrengo belaunaldiak ikusiko du bere guraso guztiek euskaraz badakitela, baina ez dutela egiten. Eta orduan galdetuko dute, oie, ¿y esto pa qué es? ¿Estamos de broma o esto de qué va? Hori da, momentu honetan, Irlandako ikasleak galdetzen ari direna Irlandako gaelikoaren inguruan. Oso interesantea da, hango prozesua jarraitzea, ia zein zuten kanpaina potente bat,
Irlandako gaelikoaren inguruan zeuden mitoak eta estereotipoak gainditzeko. Prentsan eta irakurtzen dituzu eta zezu, ostras, osea, utzikara ematen du, Egun urte independiente, ikastetxe guztietan derrigorrez ikasi beharrekoa, tabar. Bien, orduan, horregatik aipatzen dut, horregatik, bueno, pues hori bezala, pues hau da, eman dugun bilakaera, hau da, elkarte autonomoa, Eta hemen, pues pasagara, hau, 19tik, 81, hemen gaude. 81 zaharrenak ziren euskaldunenak, eta 2016an, zaharrenak dira, esango dugu oraindik. Ez zaigu asko gelditzen, kauen, etxe, bueno, hor gaude, pues dira, erdaldunena zaharrenak dira. Alegia, orain dela 30 urte, Osakidetzara zijoazen euskaldunenak zaharrenak ziren, eta bueno, Osakidetzara dijoazen erdaldunenak zaharrenak dira. Bueno, hori aldatu da, eta ez da txorakeria hori aldatu izana. Baina, eta hemen sortu ziren alarma guztiak orain dela 3 urte. De repente, ohartu ginenean, aiba, erabilera estankatu inda. Hori etorri zen, inkesta soziolinguistikoaren datuek erakusten zuten estankatuta zeola, hemen gazten behatokiak egin zuen gazten harreman informalen neurketa bat eta ikuste zen, ez estankatuta baizik eta berantzko joera zeukala, nabarmen xeagoa Bizkaian, eta soziolinguistika klusterrak 89tik 2006 bitartean, eta hauek ezautuko dituzu datu hauek, egindako neurketetan, ikusten genduna lehenengoetan, hoi da, ez? Hemendik puntu bat gora, hau ralentizatzen dijoa, puntu erdi bat, beste puntu erdi bat, eta de repente berantza abitu da. Honek alarma guztiak piztu zituen, eta gutxienez, nik uste, diagnosi komun batera iritsi garela euskalgintzan, eta baita erakundeetan euskararen ardura dutenen artean. Eta da, hau mugitu beharra dago. Hau bai aldatu da, eta hau da erabilera, aurrak, gazteak, diak gehien egiten dutenak, baina egia da, gazteek ontan trampa pixkat egiten digutela, helduek 11% erabiltzen dute, baina ezagutza, Euskal Herri osoan, hortxe biliko 30-35 inguru hortan. Gazteena da, 180 dijoana. Eta gero daukagu, pixan nola euskagun, hemen gabiltza. Hau da, gure egoera. Eta ze gazte ditugu? Gaur azaldu dira ezaugarri desente. Baina, hola korrika eta presak esan da, esango genuke, terminologia hotxenteroa ja kadukatu zaigu. Ja ez daukagu, ez elebakarrik eta ez elebidunik. Bukatu dira. Elebakarrak bukatu zian, gure amonarekin, gure amonaren lehengusuekin, gure amona zan elebakar erdalduna, baina bazun lehengusu bat elebakar euskalduna, eta etxean ulertzen. Hori da, historia familiarrak. Askotan kontatzen jotoiak, ¿qué tal, abuela? ¿Está con la prima? Sí, pero como ella no sabe castellano y yo no sé vasco, nos hemos dicho, ¿qué tal? Y bien, y ahí hemos estado tomando café. Egoera hori ez da gertatzen. Gure etxamintzat alabetzako, nik hiru alaba dauzkat, impensablea da, inimaginablea. Baina gaur egun, elebidun bat, 16 urte elebidun bat, ere nahiko arrarua da. Denek dakite gutxienez hiru. Gutxio dago gehiago, hobeto, okerrago, baina denek dakizkite hiru. Hori aldatu da. Eta horrek hau ere aldatzen du. Inoiz baino euskaldun gehiago daukagu. Baina euskaldunen tipologia aldatu da. Denoakigu, gehienak, guraso erdalduna dituzte, gehienak ingurun erdaldunetan bizi dira, eta askok kontaktu oso gutxi dute euskararekin eta euskal kulturarekin, eta gehienak ere hobeto moldatzen dira erderaz euskeraz baino. Hoi da, dauzkagun tipologiak.
Ezagutzan aurrera egin dugu, badakigu, eta erabileran ez horren beste, bestela ez ginateke hemen egongo. Euskara arau soziala oso leku gutxitan da. Oso leku gutxi dira, eta mapan atera litezke, 5.000 biztanletik gorako herriak, nun gazteen arteko erabilera hizkuntza nagusia euskara den. Eta Gipuzkoan badia batzuk, Nafarroan 5.000 biztanletik gorakoak eta baldintza horietan iparraldea baino justu 5.000 ez dira iristen, gehien zuenak, Bizkaian Kostako Errepublika Baltikoetan, hortxe, Ondarrua, Lekeitio, Bermeo ez, batzuetan Bermeo ez, eta Gernika hortxe, Sevilla momentu batzutan, hortxe, gabitza, hortxe. Eta Araban beldi geldituko zaigu, Aramaio, bai, bueno. Baina hori gara. Eta, bueno, bagoaz gora, baina gure heldulekuak ere, pues dira txikiak. Ez daukagola leku gure gazte gehienek, hemen azaldu da, adierazkortasun arazoak dituzte. Bueno, gaztek eta guztiok. Hemen euskainola naiz eta harro nago, markatu duzuet, baina, bueno, euskalduna naiz eta euskainola naiz eta harro nago, Euskal Herriko 95%. Aber zeinak ez duen jan, inoiz jogur de fresa bat. Baina, adierazkortasun arazoak hor daude. Esan nahi eta ezin hori, pues badaukagu, denok, gauza batean, ala bestean, kabergatzen ganean, pues, bueno, hor gabiltza. Eta horrek ekartzen du, bueno, hizkera nahasia, denok nahazten ditugu. Gutxi edo gehiago, denok daukagu hizkera nahasi bat. Orain arte zen euskera gaztelania, egualdean behintzat, eta guen da euskera gaztelania, eta, bueno, segun adina, ingles puntu batekin, shit. Hizkera ugaritasuna, eta hontaz gero itzengo dugu, baina daukagun tipologia soziolinguistiko anitz honetan, dauzkagu ikasle oso diferente hitz egiten dutenak. Eta gero aurreratuko izuet, baina hau da, azkenengo bola honetan, buelta asko ematen ari nahi zen, eta gero eta garbiago daukadana. Akatu behar ditugu euskalkiak. Akatu. Ez da gehiago euskalkirik gure gazteen artean. Bakoitzak bere hizkera hitz egiten du. Bermeoko hizkera, Tolosako hizkera, Gasteizko hizkera, Trapagarango hizkera, Baionako hizkera eta Altzurikiko hizkera. Eta hizkera guztiak berdinak dira. Maila bereko balioa dute. Jatorri diferentea dute, eseak eta zetak modu diferentean euskatzen dira, Tolosan askoz ere erdaldunago hitz egiten da, zean Tolosan piztinara joaten da jendea eta kutsararekin eta tenedorearekin eta kutxiloarekin bazkaltzen dute, naiz eta Gasteizen, goilarak eta sardexkak ere biltzen diren eta igerilekuetara joaten diren. Bien. Gero jarraituko dut honekin, baina horitzen zait, idea potentea dela. Jarrera baikorra dute gehienek, baina ez denek. Eta hor da multzo bat ja, espaldetik atorrena, oso jarrera indiferentean, kontrakoan estanean, eta hau borroka luze izango da. Nor nagusitzen den, eta nork irabazten duen, eta nor galtzen duen. Eta momentu honetan, zu hori eragiten zuen ausporik ez zegoen, baina gero eta auspo indartsuagoak etorriko dira kanpotik, eta barrutik ere. Eta idiaia, hori auspotzen. Beraz, horrekin ere kontuz, gero daukagu euskal kultur produktuen konsumo eskaxa gure aurrak liberatzen dira, pixka behartuta jaten dutelako, baina pixka askatzen dianean, denok dakigu. Zein dan eskaintza eta zein dan konsumoa. Eta gero dago, erdaren eragin gero eta handiagoa. Gero eta handiagoa makrotik. Ikusentzunezkoak diala, etorko dira. Beraz, hor gaude. Eta hor, kontestu hortan, iruditzen zait badiala oso gertutik jarraitu beharreko aldaketak. Ez bakarrik ikastetxeetatik, baina baita ikastetxeetatik ere ez. Familien praktika linguistikoak aldatzen nahi dira. Notizio hon bat izan dugu, azkenengo inkesta soziolinguistikoan, eta da, etxeko erabilera badiru diela, pitin bat hobetzen ari dela. Bueno, ongi etorria bedi, aldaketa, eta badirudi baietz.
Horrek esan nahi du, bueno, ja, eta hau ere kalkuloa eta espaldi, bueno, guendala denbora bat egin nuen, eta da, nik uste guendala 5 urte hasi zela, lehenengo aldiz gure historian gaur bere lehen lana aurkitu duten Euskal Herri osoa, harturik, gazte gehienak D ereduan ikasietakoak dira. Hori berria da. Eta gaur lehen umea izan duten Euskal Herriko guraso gehienak D ereduan ikasietakoak dira. Hori guain hasi da. Alegia, 150 baino gehiago. Eta badirudi etxekoa behintzat aldatzen ari dela hobera. Bueno, pues hor badaukagu bat. Etorkin berrien harrera eta integrazioa. Ez dakit hitzak politikoki zuzenak dian exactamente, baina bueno, gutxi horrela ulertzen dugu, zer esan dugun. Eta hor ez da eskolaren erronka bakarrik, baina eskolarena ere bada. Eta hor da, bueno, horri nola erantzuten diogun. Konsumo kulturalen aldaketa. Hau ja daukagu, evidentemente, eta hau etorriko da, hau biderkatu ingo da. Hori ez da eskolaren esaten nuena, ez da eskolak ezin du hori konpondu, egin dezake bultzatu, zozere ikustera, bestea, gehiago beste eskaintza batzuekin lotzen da, baina, bueno, konsumoena. Eskolak bai eragin dezake sorkuntzan, hori gero komentatuko dugu. Gero do, esparru asoziatiboaren aldaketa ere, zertan nahi dira gure gazteak, ze asoziatzen dira, ez, beti ere erresagoa da hizkuntza ohiturak elkarteen egituratuetan egitea, eta ez agian lokaletan, edo, bueno, nola idea, non dute harremana euskararekin eskolatik kanpo, eta hau botako dut ja, eta hau hain naiz botatzen, leku askotan, eta tokatuko zait botatzea gehiago. 25 urtetik beherako gazte hila guztiak euskaldunak balima dira, udalek defektuz, gazte horiei zuzenduriko eskaintza guztia euskaraz egin dezakete. Ja, baina eske, jarri eskeak. Eske, eske hau ez dago erderaz, hori erderaz, baina defektuz, zergatik ez. Alegia, planteamendu ez detuzte danik ja, esatea, bueno, eske komeni da euskara gehiago ez, agian noizpaiten komeniko da erderaz egitea. Eta punto, denek ulertzen dute. Azkenengo urte hauetan kontatuan anekdota bat, hau azpimarratzeko, eta anekdotak errepikatzen ditut, batzuk entzun zen, baina potenteak dianak merezi dute. Bai, eta gainera copyrightik gabe, osea, kopiatu ditzakezu eta esan zuei gertatu zaizuela, bueno, oia ez, baina, bueno. Izan zen, Mendi Film Festivalen Bilboko Gran Bian. Hor, Bilboko Gran Bian dauka, BBV-ek dauka areto majo bat, eta zen, bueno, sari bat eman behar nion, telebistako kontua, sari bat eman Sunakali izan dokumentala. Apuntatzen merezi du, Sunakali kakin da, Nepaleko neska baten historia, mendipuntan bizi izana, eta futbol talde bat sortu zuna, eta futbol talde horri lortu zuen Nepaleko finalera iristea. Orduan, etorri zian, zuzendaria eta Sunakali hori, eman behar genien saria beraie. Aretoan, 500 bat gazte, 14 bat urtekoak, 14, 15, hortxe nuen bait. Barruan, sartu zianean, kanpoan jarri izan, inork ezun hitzik ere euskera zein. Eta orduan, ekitaldia izan zen, 3 hizkuntzetan izan zen. Euskeraz, nepaliz eta inglesez. Itzulpen sistema kurioso bat, ere belik duen, eta dokumentala zen, nepaliz, eta azpititulatuta, euskeraz eta inglesez. Bukatu genuen, neska zen, bomba bat. Nepaliz pasazitun 5 minutu hola hitzeiten eta danako hola. Baina ikusgarri, jendaurreko izkeran, baina inkreiblea, esatezu, jude. Eta orduan, galderak, gazte guztik, galdera guztiak euskera zein zituzten.
Zeatik, zango zuten. ¿Tú sabes nepalí? No. O sea que por ahí vamos mal. El de gafas no ha hecho nada en castellano. Por el acento, y sí, igual ni sabe. Entonces, pues habrá que preguntar en vasco. Bueno, dana galdetu zuten dena euskeraz, eta nori norken bat ibili izan nahi dean, baina, bueno. Hoi da, ez da gehiago. Bueno, hori da, non dute harreman euskararekin eskola orduz kanpo, gero daude generoaren araberako praktikak. Hori, bilaunakoak joan dira, eta egia da, zaharrenen artian, oraindik ere, gizonezkoek, emakumezkoek baino gehiago egiten dutela, baino garbi dago, hemen problema handi bat daukagula. Testosterona problema handi bat. Da, Euskaraldian, parte hartu zuten, 3 2 emakumezkoak ziren. Euskaltegietan, momentu hontan, matrikulatuta dauden, 3 2 emakumezkoak dira, eta hemendik pasa diren ikasletatik 6 5 emakumezkoak izan dira. Daukagu problema bat, eta hoi ispiluan begiratu beharrekoa daukagu batzuk, bai. Hala da, eta honek zerikusia du, hainbat lanbideren feminizazioarekin, gauza askorekin dauka, baina, bueno, pues, en fin, hau ere begiratu egin behar da. Ze, iruditzen zait, eskoletan ere inziditzen duela honek. Eta gero da, euskararekiko jarreren bilakera, izan egoden, eta hau da, taula bat, ikusteko bide gurutzean gaudela, eta aukera handiak ditugula, baina jo. Egod ez dakit ezautzen duzuen, hau da, euskararen gaineko oinarrizko diskursoak. Euskararikoko jarreren inguruan, elkarte autonomoka da, egindan ikerketarik potentenan eustez, oso interesantea, laburpena PDF-en, badukazua interneten, errez irakurtzen da eta merezi du. Eta hor dago, galdera bat, eta egiten zaiena gaztei, bueno, adinka, eta hortu ditut gaztiak, eta zein hizkuntza duzu gustokoen? Eta erantzuten dute, nahi asko gustatzen zait, edo nahikoa gustatzen zait, edo gutxi edo baterez. Eta hori dira erantzunak. Eta esatezu, jontxo, hemen ja apuntatzen dira hildo batzuk, esatezuna, bueno, oraindik badaukagu indarra eta nagusitasuna, baina ojo, zehau mugitzen nahi da. Eta espadegu guk ere hau bultzatzen, balio auki genezake. Horregatik esaten dugu, hau da esan da ero, euskara bidegurutzean dagoela. Eta guk erabaki behar dugula, gizarte bezala, nora joan behar dugun. Edo normalizazioarantz abiatu nahi dugun, edo marginalizazioarantz bideratzen garen. Eta hau bai dagoela, ez erabat, baina neurri handi batean gure esku. Gure esaten dudanean da, gure instituzioen esku, gure ikastetxen esku eta herritarren esku. La forza de la gent horrek ere balio du. Bien, eta hau esan da gero, eta begira, hau zer dan programa batekin gauzakin, eta gero beste batera pasatzea. Hau, erdian, bai, hor trianguluak dianak, zirkuluak zian. Osea, bueno, bai, baina, bueno, baina balio du. Eta hau da, zirkuloekin, hola oso polita, topagunearen inguruan badaukagu pisa eta hausnarketa talde bat, topalabea, eta hor lantzen ari garaia txosten bat laizter botako duguna, eta hor duen idea zen, bueno, lehen ikusi dugun laburtuz, asko matizatu behar da, baina 40 urtetan egin dan bide hau, 120tik 180 bide hau, eta batez ere irakaskuntzan egon dana, hau lortu da, irakaskuntzari esker, eta besteak beste, euskerari dedikaturiko esfortzu ekonomiko, personal, teknikoaren zati handiena nabarmen, irakaskuntza jarri delako. Bai aurre eta gaztena, eta bai helduen euskararen irakaskuntzan ere. Hor gastatu da, esango nuke, dirua, esfortzua, baina iritsi gara ona. Eta orain zer? Osea, urrengo belaunaldian, urrengo zer datorkia, zer egin behar da. Eta orduan esate genuen. Hezkuntza sistema hemen dago,
eta hezkuntza sisteman lortudan horrek aurrera ingo badu, ezinbestean, aspalditik, baina, guazen ja salto kualitatibo potente bat ematea, bat, esparru ez formalean. Eta indezagun, jauzi kualitatibo bat. Alegia, defektuz eta nagusiki, aur eta gaztei eskainiko zaien guztia euskeraz izan dadin. Edo euskeraz nagusiki, edo batez ere euskeraz. Eta hori da, asoziazionismo guztia. Hori da kirola, hori da musika, hori da akademiak, hori da ikusentzunezkoak, hori da EITB-ren programazioa, hori da gauza asko. Eta familietara iristea. Ze, hau, indartzen dugun neurrian, zuei lana gutxitu ingo zaizue. Espero. Alegia, pues barriara dijoazten horien artean, ja aurretik ere predisposizio hobea izango da, eta maila hobea izango da. Edo, pues hori. Hau, zoritxarrez, disoziatu egia egon da hemen. Ze ez da ulertzeko, oraindik ere zenbait udalerritan, udaletatik aurre eta gaztentzako antolatzen diren jarduera asko eta asko, erdera hutsez izatea, ez da ulertzekoa. Beste gauza asko ez dian bezala, baina Eta gero bigarren partea dago, eta da, zertako erakutsi dugu euskeraz, gero hemen ez badute lan euskeraz egingo. ¿Para qué me habéis metido este rollo? Orduan, hor daukago bigarren jauzia handia. Eta hori, ez da eskolaren egitekoa, baina eskolan izango du bere eragina eta eskolak ere eragin dezaken neurri batean. Euskaraldia, hurrengo euskaraldian, norbanakoetatik entitateetara pasatzeko saltoa planteatu danean, neurri handi batean horrek ere badu zerikusia honekin. Alegia, 16 urtetik gorako gazteak, pixat gaztizioa, edo, barkatu, hemendik kanpo dauzkagu aurre eta gazteak nun dauzkagu. Dauzkagu hemen, baina hemen entitate asko dago, eta gero dauzkagu hemen, eta hemen entitate asko dago, eta hor daude, hasi administraziotik, enpresak, eta bar. Ni uste idea hori ja, aspalditik ari gara, baina ja badirudi, momentua iritsi dela ere, esateko, hemen, salto bat eman genezake. Baldintzak ditugu, eta aukerak ere bai horregatik, esaldia. Hau guztia ondo aktibatu ezkero, salto handi bat eman genezake. Baina ez dauzkagu urte asko ere. Hori da bestea. Hau ja aurrera joan eta berriro ere erortzen balin bagera aldekotasun simbolikoetan, horren bidea ja motza da. Bien, hau dana buruan, esan nun, eta zertan nahi dia ikastetxeak, eta nola esnekin, erabakin nun galdetzea. Baina erabakin nun galdetzea, guen dala marreun. Orduan, egin nun pixat inkesta bat, eta 27 ikastetxetatik iritsi zaizkit zuen erantzunak. Ikastetxeak ikuste, 3 provintzietan, ikastetxe tipo desberdinak, eta zian, kontaktuak nitunak edo euskara teknikarian bidez lortutakoak. Zer atera da? Lehenengo zan zure ikastetxean euskarazko ikasgaian lantzen aldira soziolinguistikazko edukiak, eta praktikamente guztietan lantzen dira. Sistematikoki gutxitan, ikasmailaren batean 12, gutxi beste 6, eta ez dira lantzen oso maila eskasian 3. Alegia, oso lanketa maila diferentiak. Naiz eta, hemen ikusten da, gehien zuenetan, badirudin ja, badagoela ja presentzia nabarmen bat. Gero hemen, maila, baina hemen hau ez, kasu honetan, batzuk etzeukaten lehen hezkuntza, eta horregatik, hau, da, erantzunak nundi datozen batez ere. Baina atentzio eman zian, DBH-en lauk, nola esan zuten, DBH 3. Eta gaina lauk. Bada oso zer DBH 3. Nik ez da kontrolatzen, eta horregatik. Baina bada hemen kontu bat. Euskerazko ikastorduen artean ze proportzio hartzen du soziolinguistikak. Eta hau edia erantzun dutenen artean, eta hori ikusten dezue, sekulako aldea dagoela, batzuetatik bestetara, baina egia da, zenbat eta gorago badirudi gehiago lantzen dela.
Hori. Zure ustez, soziolinguistikazko edukien presentzia irakaskuntzan, eta gero kontatu nintzen, ez nula oso ondo jarri, baina oso ondo dago diotenak, 6 izan dira, eta 7tik 6. Ze gero batzuk jartzen zuten, eskaxa da eta gehiago landu behar da. Baina, maseik eskaxa dela eta gero gehiago landu behar dela ere gehien zuenek. Orduan, a priori badirudi, gehienen iritzia dela gehiago landu behar da. Ze lantzen da? Orduan, zerrenda hau jarri nun, eta nire sorpresarako gehiena izan da Euskaren historia eta egoera soziolinguistika orokorra, gero gutxiago herriko eta euskaldekoa, pixkat oinarrizko hau baino gehiago, eta hizkuntza portaerak eta hizkuntza ekologia eta eleaniztasuna ere, gutxiago. Baina, badirudi, hor, oain arte behintzat hemen, zentratu dela. Eta ze landu beharko izateken, denek, praktikamente erantzute, dena. Hor ez dago matiz handirik. Ze material erabiltzen ari zarete? Hemen gertatu liteke, batzuk, momentuan burura etorri zaiena, nola baita esateko. Baina, 27 ikastetxetatik, ze material jaso dut. Atentzioa mendiaten gauzak, kanpotik, begiratuta, izan da oso material dispersoa dela erabiltzen dena. Pozu naiz tribuaren kasko aipatu delako, pentsatuet pixat igual bate pelota pixatek nahi ziala, hori da, pozu naiz, hemen ere leheno gaina, baina begiratu lantzen dana, eta egia da asko pozu naizela. Kostatu zitzaigun hori ditea, eta estimatzen da. Eta leheno, etorri zaite ardura honez, baina guk egin deu, guk moldatu, eta hori egin duen, hor dago, moldatu, puskatu, hauzi, bakoitzak bere erara erabiltzeko, por supuesto. Aipatu dian gehienak hoi dia, testu liburuak, 3 horiek aipatu dira, jaso bezala jarri ditut, triboen berbak eta eki. Hauek izan dira pixkat 3 materiala aipatuenak. Euskal Prentsako artikuluak, eta interesante eruditzen zait gai hau lantzekotan gaurkotasuna lantzea ere importantea ala, interneteko materiala, gauza bera, ikastetxean sortutako materiala, ipatu dute zeik ere, eta hori ere importantea ala, egokitzea, eta gero zion, kanpainetakoa, Euskaraldia korrika ipatu dira, UEMare bai, xamarren liburuak, interesanteak, bik aipatu dute, hitzaldik, antolatzen dian hitzaldietatik eta jasotzen dituztela, herrian egindakoak, Euskaren liburuak, geixurenak, eta 2 datuak aipatu dituzte. Eta gero aipatu dira, suelto, berritzegunetik heldutako materiala, normalkuntzako mintegietakoa, linguanek eta iznetik ikastaroetakoa, herriko euskaren liburua, Koldo Zuazorenak, Joseben Txausti, telebistako programak, bideoak, zergatik ez tailerra, eta ebeteren materialak ere. Bai impresio hartu dut, gauza asko, baina oso, igual pixkat dispersoak endutaz, zentralidade hori. Eta gero, galdetzen nuen, materiala egokia da, gehiago behar da, eta erantzun ohikoenak izan dira. 12 batek esan dute material gehiago behar da. Eta gaina, mailakatua eta erakargarria izan dira, adin desberdinai bideratutakoa, material zehatzagoa, gazteiz zuzendua batez ere, etapa bakoitzara egokitutakoa, manipulatiboa, holako ideak. Horiek ondia 12 erantzunetan. Hoien aldamenean, 10 esan dute, ez material egokia da. Badaude 2 sensazio. Batzuentzat dagoena egokia da eta eta beste batzuentzat ez. Zate izuet, erositako presioan. Eta hemen, bai, atentzioa eman dit, bate baino gehiago kaipatula, baina denboa falta daukau. Kostatze zegu, eta esan du, materiala badagoela badakit. Denbora aztertzeko ez. Material falta baino gehiago, denbora falta izan hori da arazoa, aipatzen da. Batxilergoan lantzeko nahikoa da, agian beko mailetarako ez. Horrelako kontuak izan dira. Beste erantzun bat, izan da, eta hau 6 ikastetxetatik jasotakoa, irakasleak ere formatu behar dira. Eta iruditzen zait hori ere, importantea dela. Irakasleok ezagutza handiagoa behar dugu. Normalkuntzako mintegitik jasotako ondo dago, baina arazoa sortzen da egunerokoan txertatu behar denean. Irakasleek askotan horren beharrik ez dute ikusten. Akatsa da pentsatzea euskarako irakaslearen eskuetan besterik ez dagoela arlo horren lanketa esateateko. Irakasleak ez badu jartzen interesa horretan ez da soziolinguistikarik gelara heltzen.
Eta irakaslekin hasi behar da lanean aurrerago ikasleen gana iristeko. Horiek dira. Eta gero, beste ekarpen batzuk egon dira, eta batzuk inzeditu dute ikasleen ezagutza faltan. Eta batek esatezun, harrituta gelditu nintzen euskararen historia landu nuenean ikaslekin, bereiek esan zidatelako ondo zegoela euskarari buruz datuak izan eta jakitea. Etzekiten ezer nunbait eta jakin nahi zuten. Eta iruditzen zait, hau badala, gero badia beste batzuk, baina, bueno, ez dut jarraituko, denboragatik. Hau, Tolosan, azkeneko 2 urtetan antolatu izan ditugu galtzaunditik, mainguru batzuk oso interesanteak eta mereziduna herrietan antolatzea, ikastetxe desberdinetako batxiller mailako 2 ikasle etortzen dira. Hitzeitea, lehenengoa izan zen euskeraren erabilera eta aurten izan da kultur konsumoa. Eta da, ikeragarria berazgarria. Zuek igual, beraiekin gehiago eztabaidatzen dituzue gauza horiek, baina herrian eta herritarren aurrean eta pixat euskararen inguruko militanten aurrean 16 urteko gazek argi eta garbi gauzakola plas botatzea, impresionantia da. Eta guatzen naiz da 2 urte batek komentatzen ontaz, esan du, ez digute erakusten guri, guk ez genek izkin gauza pila bat, izan gendulako lako, guko jakin izan bagendu igual gehiago ingo gendun. Eta egia da. Bueno, eta, bestelako batzuk badaude, ekintza osagarrietan lantzen da, elkar bizitzarekin lotu behar da, batzuetan zaila da material horiek gure ikasturteko plangintzan txertatzea, txikitatik landu beharreko gaia da, udalaren laguntzaz, eta erakunde ezberdinen eskutik soziolinguistika saioak izaten dituzte DBH-ko ikaslek, eta gero LMLK egitasmoa lasarten txakun elkartearen laguntzaz ere aipatu da. Bien, hemendik, eta zuei begira, ateratzen un konklusio importante bat, eta da, gakoetako bat zuek zaretela, eta baina gauza askotarako. Onuntza gentozela, komentatzen nahi nintzen, eta inoiz edo behin galdetu izan diate gaztei, ze irakasle dakazue goguan. Eta beti azaltzen da hitzau. Ezke hola gea, hola da, ezke bizitza hola da. Behin, guraso erraldonekin eta ezkerraldian, guatzen naiz, Sestaun, izan zen justu, eta guraso batek galdetu zian, pensé muy bien lo que dices, pero vamos, hay una cosa. ¿Puede un profesor no motivado con el euskera, que ha tenido que aprenderlo obligado, motivar a sus alumnos a hablar euskera? Entonces, no, imposible. Si no está motivado y tal, creo que son los menos, que son, pues si os ha tocado, pues mala suerte. Bueno, a mí también me tocó un profesor de física que desde luego me llevó a letras, baina bueno. Baina hola da, gero oso jatorra zan, baina física ez nore ikasiko sekula. Claro, si no está motivado, es que, si no está motivado, motivada, está ¿cómo va a meter? Pues no puede ser. Sanión, Pero será de los pocos o de las pocas, porque creo que en la asignatura de euskera están seguramente de los profesionales más motivados que existen en el sistema educativo. Mala suerte, pues mala suerte. Bien. Baina horitzen zait, badala formazioa, portaera personala, eta hau azaldu da inkesta guztietan, osea, haur txikienek euskeraz egin dezaten daun baldintzari nagusietako bata da etxeko hizkuntza eta bigarrena da, irakasleen portaera. Irakaslea euskeraz eta euskaldun portatzen bada, hori iristen da. Bestela ez, ze gaina kontraesana ikasten dute. Eta hori da, formazioa eta pasioa. Eta orduan, lanerako proposamen labur batzuk, bukatze ze bauzkat, ez? Baindik gutxi 5 minutu euskat. Bakoitzarekin bat. Bata, iruditzen zait, importantea ala, transmititzea eta ezagutaraztea, bizi dugun egoeraren jatorria eta ezaugarriak. Ez dakite.
Eta ez dute oso ondo ulertzen, zeratik batzuk euskaraz egiten duten, beste batzuk ez, batzuk bizkaieraz, beste batzuk batua, beste batzuk ez eta zeta bai, beste batzuk ez, beste batzuk batzutan bai, beste batzuk batzutan ez. ¿Qué os pasa? ¿Nos lo explicáis o...? Eta nundi dator. Eta zeratik leku batzutan hitzeiten da, baina besteat, a ber, zei da pasatzen hemen. Eta uste hori guztia, eta gero gure kokapena, eta hori bat askok erabiliko zen duten, 0-tik 10 eskalaren adibide hori brutala da, jendeari euskararekiko ikuspegi aldatzen zaio, baina gero jakin dezaten ere gurea dela munduan hizkuntza gutxituen artean, naiz eta gure gaixotasuna larria izan, hobekuntzarako sintomak agertzen dituen bakarretako bat. Besteak beste, irakaskuntzan egiten da lanari esker. Eta iruditzen zaite importantea dela, urrengo belaunaldi transmititzea. Ez gela txikiak, ez gela erraldoiak, baina ez gela txikiak, munduan gure posizioa 0-tik 10 eskalan 9-tik gora daula, eta hizkuntza gutxituen artean, momentu enten gu garela, beste hizkuntza gutxituentzako eredu importantenetako bat. Eta gaina eskatzen ari zaizkigula, mesedez aurrera egiteko, zeguk aurrera egiten dugun neurrian, munduan ari garela esperientzia eredugarri bat sortzen, mundu justuago batek alde, eta gure balioak transmititzearen alde. Uritzen zait hori guztia importantea da. Ze importante ere, toi parentizia da, euskara lotzea benetan guretzat eta nahi ditugun balioekin, eta guretzat jotzen ditugun balioekin. Eta mundu parekideago bat, mundu justuago bat, mundu jasangarriago bat, eta uste euskara ere balio horiekin lotzea importantea da. Toi jartzen non, bizi duten egoera dekodezen lagundu behar diegula, norberaren genealogia linguistikoa lantzea importantea, autoestima linguistikoa. Nondik zatozen jakin bere hizkuntzak ere bere familia hizkuntzak maitatzen, errespetatzen, euskara ere errespetatu ezaten ez. Eta gero, gure komunidadearen biziraupena ziurtatzeko, ze baldintzak behar ditugun eta lantzea ez. Hizkuntzaren etorkizuna. Eta hoi, beraiek ere badakite, jaso dute gainera. Hau kolokan dago. Badirudi bagoazela, urrengo belaunaldian ez da desagertuko, baina zei da gertatzen munduko hizkuntzekin. Zenbat idea desagertzen, zergatik desagertzen dira. Gainera, gai honek erlazio zuzena du biodibertsitatearen eta klima aldaketarekin. Klima aldatzen den aurrian, hizkuntzak desagertu ingo dira, hizkuntza komunitateak desagertuko dialako, desegin egingo dialako. Orduan guzti horretaz jabetzeare irutzi zait importantea dela. Ze behar du hizkuntza bate bizirauteko, eta gero landu ere hizkuntzaren inguruko diskursoak. Eta hor sartzen da, edo eleaniztasunaren, errespetuaren, berdintasunaren aldeko diskursoak, edo parean, gero eta gehiago entzuten ditugun, diskurso supremazista, baztertzaileak eta barrez. Eta hor, Euskaraldian jasotako ondoriak hor daude, baina gero dago, nik uste hor, feminismotik ikasi dugun, eta ikasten ari garen, praktika bat, eta da, jabetu, ahaldundu eta boteretu. Eta aurrena jabetu egin behar dugu. Osea, jabetu ze gertatzen ari zaigun, zer egiten diguten, zer egiten diogun gure buruari eta aldamenekoari. Eta hor, ahaldundu, eta ahaldundu, Euskaraldia esan zen, ahalduntzeko praktika masibo bat, baina ahalduntze azkenean da, zure nahia, zure eskubideak, zure praktikak aurrera eramatea, eta ahalduntzen zara errealitatearekin topo egiten duzunean. Eta hori, uste Euskaraldiak lortu zuela, eta gero da boteretzearena. Eta hor, eusliderrak ere badia boteretzeko modu bat esate baterako, ez? Hizkuntza erabileraren mekanismoak. Eta hau, ezkerraldean, baino Tolosan, euskeraz errendabilen bati ze gertatuko zaio? Ze gertatuko zaizkio gauzak? Ze gertatuko zaio? De repente, balima dijoa, zona askoz ere euskaldunago batea, gertatu dakioke aborigenen batek parre egitea. Are gehiago, deskojonatzea. Pues hor, boteretu behar dugu, ahaldundu behar dugu, me cago en sos, emaion, karikaturizatuta. Aldaketak,
barrian gertatutako, ostras, eske kosta egiten da, eske mekauen la leche, eske haunek hortaz asko itzen behar dugu. Asko. Hor daude, gaztek aipatutako arrazoen nagusia, zergatik ez dute egiten. Batzuk esango dizute moda, besteak esango dizute eske ez dut ondo egiten, besteak esango dizute parra egiten diate, besteak esango du lotxa ematen di, besteak esango du eske ingurukoek ez dute nahi. Bueno, guazen horiek guztiak ondo arakatzea, eta horri buelta ematea. Ja bi falta dira, lasai. Eta gero esaten nuena, erabiltzen diren euskera guztiak prestigiatu, mesedez. Horrek ez du esan nahi, zuek irakasle bezala edo guraso bezala gaudenok, araua markatu behar ez dugunik, ondo erakutsi behar ez dugunik, ez dijoa hortik. Dijoa, baliabideak eman behar dizkiegula gure ikasle guztiei, bakoitza dagoen lekuan eta daukan maila baliotu dezan, eta danak maila bereko euskerak diela sinistarazteko. Horretik esaten nuen, euskalkien garaitik hizkeren garaira pasa behar dugu. Ze bestelari gara bi mailatako hiztunak sortzen. Eta hori oso barneratuta daukate, eta horren kontra jo behar dugu. Irutze zait hori importantea dela. Hori ikusten da unibertsitatean, ikusten dira gauzoiak. Horrek ez du esan euskalkiak erabili beharrez dienik, terminologian, eta gaztei begira, zu nungo euskara daukazu, Lizarrako euskara daukat. Behan, nonbaiteko euskara daukat, Tolosakoak bali mauka, eta esango dizuet, Tolosako euskaldunok ez dakigu abuztua nola esaten zuten gure atxon amonek. Ez dakigu, ideik ere ez. Guk euskalkia hitzeite, zengo euskalkia. Pseudo euskalki bat da, iritsi zeguna, denok hitz egiten dugu pseudo euskalkiren bat. Bueno, eta gero erderatik euskarara euskainoletik. Honek ez dokaz ikusik ebaluazioekin. Eta zuzenketekin. Baina, euskal gaztearak pasako dira erderaz egitetik euskeraz egitera, edo euskainoletik pasako dira, edo ez dira pasako. Ez naizari euskerako azterketaz. Hain naiz bizitza errealaz, hain naiz kaleaz hitz egiten. Orduan, gero hori da prozesu evolutibo bat. Ez da gauza bera euspainol, edo euskainol, edo euskarainol. Bien, bada evoluzio bat. Eta gero euskera inkluso izan liteke. Bien, pues hori da prozesu evolutibo bat. Eta gero bukatzeko, hor daukagu, eta hori ere da, kultura sormen ikuspegitik eta konsumo ikuspegitik. Bietan, lortuko badugu urrengo belaunaldia euskararen klabeetan sartzea, kultur klabeetan mugiaraztea ere ezinbestekoa izango da. Edo kulturaren inguruan ardaztuko dute euskalduntasuna neurri handi batean, edo ez da erreza izango. Eta hor, daukagu erronka handia. Eta hori lotzen da baita ere, eta bukatzeko joan den hastian, iparraldeko, hainbat jenderekin euki genduen bilera batian, ekarri ziguten pixat esperientzia, azken bola hontan, ari da herri askotan kabalkadak, eta era horretako libertimentuak eta moldatzen, guk herri kulturaren bidez, ari gara trinkotzen hizkuntzaren inguruan, eta gainera jende lotzen, sareak ehuntzen, eta norbera bere historia, bere errealitatea ezagutarazten horren aurrean, baina, antzerki satirikoak dira, eta dantzak eta historia, eta hori da modelo bat, baina asko egon daitezke, baina hori da edo sorkuntza ere, eta hori bat egiten dut Gorka Urbizuk azkenengo gora guta gitarrak botata gero esan zunian, eta bilar denok hiztun aktiboak behar ditugu, eta bilarren saio esaten zuenean, esan dizun, edo kultura sortzaile implikatu eta aktibo bat lortzen dugu, edo pantailaren aurrian Netflixek emango digu euskarazko pelikula bat 5 urtetik behin. Hor, partida galduta daukagu. Telebista, filmin,
plataformoetako bat, hori katalanena da, eta arek oso garbi esate zion, plataforma handiek funtzionatzen dute popularitatea eta errepikapenaren bidez. Azkenian da, zer da popularra, zer errepikatzen da asko hori. Gu partida hori galduta daukagu. Gu beste partida bat daukagu, eta gertutasunaren partida, kalitatearen partida eta balioen partida. Eta hori hezkuntzatik ere landu daiteke, ez hezkuntzatik bakarrik. Eta, bueno, pues, hau esan.